Hola, hola. ¿Me escuchas? Hola, hola, estoy viendo ya el campo en la pantalla. Veo la imagen del campo, a una persona llevándose un par de basuras fuera del campo. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gordos lista. Tiene que salir bien, vamos. Gordos lista, venga delanteros.
Arratsaldeon, ongi etorriak izan 18 urte azpiko Euskal Ligaren bigarren faseko bigarren multzoko hirugarren jardunaldira. Gabiria Txingudi-Baztan eta Iruña Rugby Klubaren arteko norgehiagokara. Etzeko taldea abian jarriko du partida. Gogoratu behar dugu Playa Handi Rugby zelaian bigarren faseko lehenengo garaipena bilatuko dutela gaurkoan bi talde hauek. Etzeko taldeak, Gabiria Txingudi-Baztan taldeak lehenengo jardunaldia 85 galdu zuen Orbiza bera-beraren aurka, eta bigarren jardunaldian deskantzatu egin zuten. Lehenengo baloia kanpoko taldearentzat da, hor ikusten dugu Iruña Rugby taldeak baloiaren menpe. Eskuko joko egokia, eskumarantz. Iruña taldeari dagokionez, lehenengo jardunaldian Launikaren aurkako derbia galdu zuten, 12-10, eta bigarren jardunaldia baita ere galdu zuten, baita ere Orbinox beraren aurka, 15-19. Defentzan egindako lanari esker, bi bonus defentsibo lortu dituzte, eta lehenengo bi jardunaldietan lortu dituzte bi bonus defentsibo horiek, eta ligako talde bakarra dira bonus defentsiboarekin. Jokoa etena dagoen bitartean, Txingudi-Gabiria-Baztanen alineazioa gogoratuko dugu. Batarekin Rares Raduresku daukagu eskerraldeko Arroin gisa, biarekin Adrián Muñoz, hiruarekin Juan David Maia eskuineko Arroin bezala, lauarekin Xavier Gorria, bostarekin Tiago Melerio, seiarekin hirugarren lerroko eskerregal bezala Unas López, hirugarren lerroko kasunetan eskuinegala Diego Arnedo izango da, sortziarekin Eneko Sagarzazu, bederatziarekin Uztartze erdilari gisa Ekaitz Sánchez, 10arekin zabaltzaile lanetan Aritz Arrieta, 11arekin Aitor Emazabel, hiru laurdeneko eskerregaleko lanetan, 12arekin Odeia Izpurua lehen erdilaria izango da, 13arekin Oier Oliveira, 14arekin Ibai Senar, hiru laurdeneko eskuinegal bezala, eta 15arekin Kemen Sagarzazu. Ordezkoetan 16arekin Sabat Mena eta 17arekin Markel Morañoz daukagu, eta entrenatzaileak Inigo Aizpurua eta Keoma Patzeko dira. Momentu honetan bi taldeak uztartzerako prestatzen ari dira. Bertan ikusten dugu uztartzaren eraketa. 2 minutu jada jokoan, egia da Txingudi-Baztan taldeak metroak irabazi dituela, eta entzegu eremutik hurbil dagoela, hala ere, puntuak ez dira erraz lortzen Iruña taldearen aurka, gogoratu behar dugu bi bonus defentsibo dituztela lehenengo bi jardunaldietan. Ondo eskuko jokoan, kasu honetan, Gabiria Txingudi-Baztan taldea.
Iruñaren alineazioari dagokionez, batarekin Iker Teruel izango da eskerraldeko arroina, biarekin Fermin Azpiroiz, hiruarekin Nikolas Izko eskuineko arroin bezala, lauarekin Emilio Nazarre eta bostarekin Miguel Ruiz de Alda dauzkagu, seiarekin Josef Aurior hirugarren lerroko eskerregal lanetan ibiliko da, zazpiarekin Lukas Garizoain hirugarren lerroko eskuin egal bezala, sortziarekin Mateo Velaz izango da hirugarren lerroko erdilaria, bederatziarekin Jaime Quintana uztartzaile erdilaria izango da, zabaltzaile lanetan Javier Moncada izango dugu 10. zenbakiarekin, 11. zenbakiarekin Adrian Etzarri hiru laurdeneko eskerregal lanetan izbiliko da, 12. Ignacio Simón Ormazabal taldearen kapitaina lehen erdilaria izango da, 13. Beltran Egi izango dugu, 14. Santiago Ruiz hiru laurdeneko eskuin egaleko lanetan, eta 15. alineazioa bukatzeko Diego Calvo. Ordezkoetan 16. Hugo Grazia daukagu eta taldearen Iruña Rugby taldearen entrenatzailea Iker Olza da. Lau minutu jada eta baloia orain Iruña Rugby taldearentzat izango da, aipatu dugun bezala, egia da Gabiria Txingudi bastan taldeak lehenengo minututan metroak irabazteko almena izan duela, baina orain jaurtik eta horrekin izan da Iruña taldeak metroak irabazi dituena, eta alboko sakea izango dugu. Jausilariak prest baloiaren menpe egiteko. Eta Iruña taldea izan da baloiak lortu duena, ondo metroak irabazten erdiko marrara heldu da kanpoko taldea. Hala ere, etxeko taldearen defentsa esia egokia izaten ari da eta bertako uztartze irekian orain berriz ere Iruñak lortu du baloia, baina metroak galdu izan ditu azkenengo minutuetan. Adi oraingoan bi taldeen arteko eztabaida izan dugu, 5 minutu igaro ondoren. Epaileak bi taldetako jokalariak deitzen ari da. Esan bezala, bigarren fasearen 3. jardunaldian gaude eta Iruña Rugby Klubaren kasuan lehenengo fasean 4. postua lortu zuen, Launikaren partidua irabazi ondoren lortutako 4 puntu horiei esker. Eta taldeak lehenengo fase honetan 5 entzegu lortu zituen eta 169 puntu lortu zituen haien alde. Eta epaileak txartel hori erakutsi die bi jokalariei, beraz bi talde geratuko dira jokalari bat gutxiagorekin 10 minututako. Eta baloiaren jabetza kanpoko taldearentzat izango da. Iruña Rugby taldearen lehenengo faseko emaitzak aipatu berri ditugu eta Gabiria Txingudi bastan taldeari dagokionez lehenengo fasean multzoan zegoen, Gezala Okelan Gipuzkoa sortzen Gaztedi Rugby taldea, Gernika Rugby taldea eta Getxoge Rugby taldearekin batera. Eta azkenengo postuan geratu ziren 4 jardunaldi jolastu ondoren. Hala ere 9 entzegu lortu zituzten eta 53 puntu haien alde. Erritmo gutxiko partida izaten ari da lehenengo 7 minutu hauetan, aipatutako bi txartel horiak direla eta epaileak azalpenak ematen ari da jokalariei.
Gabiria Txingudi bastan defentsa ezia prestatzen ari den bitartean, hor ikusten ditugu lehen lerroko jokalariak prest. Eta baloia mugimenduan jarri du Iruña rugby taldeak. Airetiko ostikoaren ondoren, alboko sakea izango dugu jauzilariak prest baloiaren jabetza lortzeko eta erritmoa sartzeko partidari, utz eta utz markagailuan 8 minutu igaro eta gero Playa Handi rugby zelaian. Eanok lortzen duen baloia, azken finean Iruña rugby taldea izan da, metro batzuk galdu dituen arren baloiaren jabetza lortu dute eta eskuko jokoarekin hasi dira jaurtik eta ona metroak irabazteko. Hala ere, Txingudik baloia berreskuratu, plakaje onak Iruñaren partetik metroak irabaztean ekitzeko eta ostikada egokia metroak irabazteko, kasu honetan Txingudi taldearen Bertan ikusi dugu nola Iruñak ahalegindu den metroak irabazten, entzegu eremura hurbiltzen, baina ondo ibili da Txingudi Gabiria bastan taldearen defentsa ezia, eta berriz ere alboko sakea jauzilariak prest baloiaren jabetza lortzeko, eta agian eskuko joko egoki batekin Iruña taldeak partidako lehenengo entzegua lortzeko aukera izan dezake. Ona berriz ere alboko sakea, eskuko joko egokia, barnealdia saiakera, berriz ere garbiketa ona, metroak irabazi, baina Txingudik baloia berreskuratu, eta epaileak partida gelditu du, eta berriz ere Iruñarentzat izango da baloiaren jabetza. 22 metroko marran Iruña, metroak irabazteko ahaleginetan. Eskumako hegalean usten dugu Iruñako taldea. Gutxinaka kanpoko taldeak metroak irabazten ari da, entzegu eremuraren oso hurbil daude, eta egia zan partidako lehenengo entzegua lortzeko aukera izan dezakete. Alboko sakea berriz ere, jauzilariak prest baloiaren jabetza lortzeko. Eta Txingudirentzat baloia. Ostiko baten bitartez baloia urrundu, metroak irabaztearen aleginarekin, baina ondo ibili da Iruña taldea defentsa lanetan. Eta zailtasun handiarekin orain bi taldeek metroak irabazteko. Hala ere barnealdi egokia oraingoa. Uztartze irekia bi taldeen artean. Eta baloia Txingudirentzat. Metroak irabazi ditu Txingudik aireko ostik honen bitartez. Bigarren minutuan gaude, utz eta utz markagailuan Gabiria Txingudi bastan eta Iruña rugby taldearen artean. Gogoratu beharra dago, bi taldeek oraintze bertan, jokalari bat gutxiago dutela, ikusitako txartel horia dela eta alboko sakea Txingudi Gabiria bastan taldearentzat. Ondo berreskuratu baloia Iruña rugby taldeak metroak irabazteko ahaleginetan.
Uztartze irekiaren ondoren garbiketa egokia, berriz ere barneraldi ona, kanpoko taldearena, eta garbiketa ona, jaurtiketa luzea, metroak irabazitu kanpoko taldeak, eta Txingudi Gabiria bastan baloia errekuperatu. Plakajaren saiakera, orain ondo plakatu dute defentsan, kanpoko taldea, hala ere Txingudik baloiarekin jarraitzen du. Baloia berreskuratu Iruña rugby taldeak. Zelai erdian. Eskuma egalean, barneraketak saiatzen kanpoko taldean, metroak irabazten gutxinaka. Garbiketa ona uztartzaren ondoren. Hala ere ezin izan dituzte metroak irabazi eta entzegu eremura hurbildu. Ondo ari da Iruña taldeak baloia berreskuratzen arin, metroak irabazten, uztartze irekien ondoren garbiketa egokiak egiten, eta orain eskerregalean Santiago Ruzek baloia. Ondo defentsan Txingudi bastan taldea. Iruña asko hurbiltzen ari berako, orain bai entzegu eremura, 22 metroko marra behin gaindituta. Eta epaileak jokoa eten du oraingoan. Uztartzerako prestatzen ari dira bi taldeak. Eta momentu honetan 14. minutuan, iaia 15. minutua heltzear gaude, eta gogoratuko dugu Iruñarek partidu honen ostean, 4. jardunaldian deskantzatu egingo duela, eta deskantzatu ostean, 5. jardunaldian Getxonen aurka jolastuko dutela Faduran. Plakaje ona, Txingudi bastan defentsarena. Hala ere, aipatu bezala gutxinaka Iruña rugby taldeak metroak irabazten ari dela. Uztartze irekia ikusten dugu bertan. Eta baloia berriz ere plakaje ona, Txingudiena. Baina ez dago lortzen baloia berreskuratzen etzeko taldeak, eta esan bezala Iruña rugby taldeak irabazten ari dituela metroak behin eta berriro, gero eta hurbilago daude entzegu eremutik, eta adi lehenengo entzegua ikusi dezakegulako. Eta alboko sakea izango dugu orain. Jauzilariak prestatzen. Gabiria Txingudi bastan taldearen urrengo partidi dagokionez, urrengo jardunaldian Getxoren aurka jolastuko dute, etxetik kanpo Faduran, eta ondaren Enbases Rugby Club Riojaren aurka, berriz ere Playa Handi Rugby zelaian. Alboko sakea Iruñarentzat. Javier Moncada zuen baloia bere eskuetan, barneraldia egiteko prest zegoen 10. zenbakiduna. Hala ere, epaileak falta adierazi du. Uztartzerako prest jokalariak 3-4 eta 3-2 eraketetan. Tunelean sartuko du baloia Txingudik. Indar handiarekin egonda bultzadak egiten Iruña, baina Txingudik berreskuratu du baloia, orain bai ostiko baten bidez. Metroak lortu dituzte. Erdiko marrara
heltzeko helburuarekin, baina berriz ere Iruñak berreskuratu du baloia. Plakaje lanetan ondo, Txingudiren defensa esia, uztartze irekia, Iruñak eskuko joko onarekin. Amazortzi minutu jada Playa Handi rugbi zelaian eta ikusten ari gara nola gutxinaka Iruñak metroak irabazten ari den, baina hala ere ez dituzte partidako lehenengo entzeguak lortzen eta Txingudiren defensa esia egia esan ondo ari dela lehenengo minutu hauetan. Esan beharra dago oso zaila dela entzeguak eta puntuak egitea Iruña rugbi taldeari, azpimarratu behar dugulako 2 bonus defentsibo lortu dituztela eta horri esker oraintxe bertan sailkapenean 2 puntu dituztela eta ligako talde bakarra direla bonus defentsiboekin. Tadio orain kaleratutako 2 jokalariak berriz ere zelaira bueltatu direlako. 10 minutu igar ondoren. Jokalariak bueltatu egin dira, 20. minutu honetan lehen zatiaren erdira heltzen garenean. Alboko sakearen ondoren Iruñak baloiaren jabetza dauka. Metroak irabazi nahian. Eskuko joko egokiarekin esker regaleran zor ikusten dugu Santiago Ruiz prest barneraldia egiteko, baina ondo Txingudiren defentsa esia plakaje lanetan. Fermin Aspiro, Nikolas Izkorekin, gutxinaka Iruñak metroak irabazten. Miguel Ruiz de Alda. Falta eta azkar atera dute Iruña taldeak. Baranaldi egokia orain, entzegutik hurbil. Aleginak egiten ari da Iruña taldea, baina hala ere oso ondo ari da Txingudi defentsan. Horatu behar dugu Txingudik 85 galdu zuela lehenengo jardunaldia, baina gaurkoan oso ondo ari direla defentsa lanetan, 21 minutu goazelako ja markagailuan eta ez dituztelako entzegurik jaso. Naiz eta hori bai bere zelaian denbora asko igarotzen ari diren. Entzegu eremutik hurbil oraingoan Iruña. Plakaje onak defentsa lanetan Gabiria Txingudi Baztanen taldea, eskuko joko egokia, adile lehengo entzegua heldu daitekelako. Eta partidako lehengo entzegua daukagu Iruñarentzat, kasu honetan uste dut Miguel Ruiz de Aldaren eskuetatik heldu dela partidako lehenengo entzegua, beraz lehenengo 5 puntuak Iruñako taldearentzat. Eta adi transformazioa egiteko aukera izango duelako kanpoko taldeak. Bertan ikusten dugu jaurtitzailea prest. Eta 22. minutuan heldu da partidako lehenengo entzegua. Eta ez du asmatu jaurtiketarekin kasu honetan kanpoko taldeak, Iruña rugbi taldeak.
Eta bueno, 22 minutu itxaron behar izan ditugu partidako lehenengo entzegua ikusteko. Esan dugu nola azkenengo minutuetan ikusten genuen Iruña rugby taldea gutxinaka entzegu eremura eta metroak irabazten zituela. Eta azkenean Miguel Ruiz de Aldak egindako barneraldi egoki baten bidez lortu dute partidako lehenengo entzegua eta 0-5 jartzea markagailuan. Jokalariak prest partidarekin jarraitzeko, airetiko ostikoa, baloia Iruñarentzat ondo berreskuratu du, falta adierazi du epaileak. Uztartzerako prest bi taldetako jokalariak. Suposatu dezakegu orain lehenengo zatiko azkenengo minutuetan Gabiria Txingudi bastan taldeak pausu bat aurrera emango duela eta haien lehenengo entzegua bilatuko dutela. Esan bezala, azkenengo minutuetan Iruña izan delako nagusi. Tuneletik sartuta baloia. Ekaitz Sánchez adi baloia berreskuratzeko, ezkerre galerantz, zabaltzaile lanetan Aritzarri eta ondo. Uztartzu irekia, 10 metroko marraren hurbil. Eta berriz ere baloia Gabiria Txingudi bastanentzat. Ikusi dezakegu nola etzeko taldeak oraingoan gutxinaka metroak irabazten dituen. 22 metroko marran jada. Eta pausu bat aurrera eman du oraingoan. Gabiria Txingudi bastan taldeak. Uztartze irekiaren ondoren, ondo Ekaitz Sánchez. Hala ere, Iruñaren defentsa esia gogorrari da plakaje lanetan. Eta zaitasunak izaten ari ditu oraingoan Txingudi taldeak eta falta adierazi du epaileak. Uztartzerako prestatzen ari diren bitartean jokalariak 26. minutuan Playaundi rugby zelaian 0-5 emaitzarekin markagailuan. Gogoratuko dugu senior mailari dagokionez, Saiza Txingudi eta Iruña rugby taldeak gizonezkoen Euskal Ligako 2. mailan daudela eta Saiza Txingudi taldea 7. postuan dagoela kokatuta eta Iruña rugby taldea 6. postuan dagoela kokatuta. Metro asko irabazi ditu oraingoan Ibai Senarrek Txingudi Gabiria bastan taldearentzat. 3 laurdeneko eskuin egala erabat ondo ibili da barneraldi horretan. Uztartze irekiaren ondoren Aritzarri eta ezkerre galeran. Baloia berreskuratu du oraingoan Iruñak eta metroak irabazi ditu 10 metroko marrara heldu dira. Gainditu dutela esan dezakegu. Hala ere, alboko sakea egongo da Gabiria Txingudi bastan taldearentzako. Bi taldeetako jausilariak prest daude baloiaren jabetza eskuratzeko. Ondo berreskuratu du baloia etzeko taldeak, baina epaileak falta adierazi du. Partidako entzegu bakarra 22. minutuan Miguel Ruiz de Aldak lortu du eta horri esker
utz eta bosteko emaitza daukagu markagailuan, gero esan beharra dago Iruña taldeak ez duela asmatu transformazioa egiteko momentuan, eta entzegua lortu ondoren Txingudik pausu bat aurrera eman du, gutxinaka metroak irabazi ditu, hala ere orain uztartzaren ondoren Iruñak baloia berreskuratu du, eskuko joko ona Nafar taldearena, eta eskerregalean metroak irabazten Santiago Ruiz 3-laurdeneko eskuinegala Iruña taldearentzat. Ekaitz Sánchezek du baloia eskuetan, bi taldeak uztartzerako prestartzen diren bitartean. Gabiria Txingudi bastan taldeak oraingoan erabateko erronka bat dauka aurrean, alde txikiko porrotak jaso dituelako talde nafarrarak, eta sailkapenean 4. postuan daude, 25 puntu lortu dituzte osotara haien alde lehenengo 2 jardunaldietan, eta soilik 31 haien kontra, beraz oso zaila da entzeguak eta puntuak lortzea Iruñako taldearen aurka. Falta adierazi du berriz ere epaileak. 30. minutura heltzear gaudenean. Momentu honetan Gabiria Txingudi bastan taldeak azkenengo postuan dago sailkapenean, baina gogoratu behar dugu soilik partida bat jolastu duela, 85 puntu ditu haien kontra, eta gainera 15 entzegu jaso dituzte hori lehenengo jardunaldian jolastutako partidan. Uztartze irekia Txingudik garbiketa lanetan, gutxinaka 22 metroko marra gainditu dute jada, eskerregalerantz, eskuko jokoa ez da izan onena oraingoan, baina hala ere 22 metroko marra berriz ere gainditu dute. Ondo ari da orain, Txingudi taldea azkenengo minututan. Ostikoarekin, Adio Hierro Liberaren saiakera, baina kanpora joan da baloi zen txarra ideia, kasunetan Aritz Arrietaren ideia, Txingudi bastanen zabaltzailearen ideia, Hierro Liberira barneraldia saiatzen zenean, baina ez da heldu 13. zenbakia. Uztartzerako prest bi taldeak 3-bateko eraketarekin. Metroak irabazteko ahaleginetan bultzaka. Ondo Jaime Quintana Iruñarentzat, hala ere eskuko jokoa ez da ona izan. Hurbil egon da Txingudi taldea baloia berreskuratzeatik, baina ez du lortu. Eta beraz, berriz ere epaileak falta adierazi du. 32. minutuan gaude da Playa Handi rugby zelaian, Gabiria Txingudi bastan utz, Iruña rugby taldea 5, Miguel Ruiz de Aldak lortutako entzeguaren ondoren. Eskerregalean, 22 metroko marra behin gaindituta, Gabiria Txingudi bastan entzegu eremutik oso hurbil, Adi entzegua lortu dezaketela, ondo defentsan Iruña, baina hala ere
hobeago egon da Gabiria Txingudi Bastan taldea eta entzegua lortu dute. Haien lehenengo entzegua bai bigarren fase honetan eta baita ere lehenengo fasean. Eta gainera orain transformazioa lortzeko aukera dauka etzeko taldeak. Ea asmatzen duten, gogatu beharra dago Iruñak haien transformazioa utz egin duela. Eta kasu honetan Gabiria Txingudi Bastan taldeak ez du utzik egin. Hogeita hamalaugarren minutura heltzear gaude Laiaundi futbol zelaian. Gabiria Txingudi Bastanek lortutako entzeguaren ondoren 7 eta 5 emaitza daukagu markagailuan. Eta prest daude Gabiria Txingudi Bastaneko jokalariak baloia eskuratzeko. Airetiko ostikoa eta gero baloia martxan jartzen da. Ondo harrapatu du airean etxeko taldeak. Uztartze irekia. Eta berriz ere Ekaitz Sánchez ikusten dugu nola baloiaren jabetza berreskuratu duen haren taldearentzat. Eta aipatzen geuden nola Iruñaren entzeguaren ondoren Gabiria Txingudi Bastan taldeak gutxinaka metroak irabazten zituen eta hala izan da, eta entzegu bat lortu dute 33. minutuan eta gainera entzeguaren ondoren transformazioa lortu dute, beraz 7 eta 5 emaitza daukagu momentu honetan Laiaundi rugby zelaian 35. minutuan. Alboko sakea izango da Iruña rugby taldearentzat, soilik 5 minutu falta direnean deskantzura heltzeko. Jauzilariak prest. Ondo Iruña erasoan. Uztartzirekiaren ondoren baloia Miguel Ruiz de Aldarentzat. Ondo berreskuratu egin du kasu honetan Gabiria Txingudi eta ari barneraldira oso ona da, ostika da, ona baloia harrapatu du oso ondo etxeko taldeak. Eta metro asko irabazi ditu Gabiria Txingudi Bastan eta gainera entzegu bat lortzeko aukera izango dute oraingoan. Entzegua lortuko dut etxeko taldeak, bigarren entzegu jarraia etxeko taldearentzako 36. minutuan. Eta momentuz 12 eta 5 emaitza jarriko du markagailuan etxeko taldeak. Defentsa lanetan oso ondo ibili eta gero ostikada baten bitartez. Kontraeraso bikaina Gabiria Txingudi Bastanena eta berriz ere transformazioa lortzeko aukera izango dute. 14 eta 5 emaitza jartzeko aukera izango du Iruneko taldeak. Jaurtitzailea prest. Ea asmatzen baduen. Adoa jaurtiketa. Eta buelta eman dio partidari Gabiria Txingudi Bastan taldeak. Utz eta 5 galtzen hasi eta gero metroak irabazten joan da gutxinaka. Eta egia zan,
12:05 emaitza lortu arte irabazi dituela metroak. Azkenengo entzegua izugarria izan da kontraeraso baten ondoren defentsa esia oso ondo ibili da eta ostiko baten bitartez kontraerasoa bideratu du azkenengo lerroa eta ondo ibili dira eskerregaletik etzeko taldea 12:05 emaitza lortzeko. Eta horrela heldu gara deskantzora, 38. minutuan, Gabiria Txingudi Bastan taldea 12 eta Iruña Rugby taldea 5 markagailuan. Esan bezala lehengo 20 minutan ondo egon da erasoan Iruña, metroak irabazten. Hala ere, Gabiria Txingudi Bastanek defentsa esia ondo bideratu du, baina Miguel Ruiz de Aldak entzegu egoki bat lortu du 22. minutuan eta ondoren Gabiria Txingudi Bastan nagusi izan da partidan 12:05 emaitza lortu arte. Hamar minututan berriz entzungo gara, partidaren azkenengo 38 minutuak gozatzeko, egia esan bi taldeak irabazteko nahian daudela, gogoratu beharra dago, ez dutela ondino irabazi bigarren fase honetan, naiz eta lehengo fasean Iruñak Launikaren aurka irabazi zuen, Gabiria Txingudi Bastanek ez du, ez da lehengo fasean, ez da bigarren fasean irabazi, eta oraingoan irabazten ari da momentuz bere denboraldiko lehen partida. Entrenatzaileak taktika zuzentzen eta 10 minututan berriz entzungo gara.
Bueltan daude jada Gabiria Txingudi Baztan eta Iruña rugby taldeko jokalariak. Lehenengo baloia Gabiria Txingudirentzat bigarren zati honetan. Gogoratu lehenengo zatia 12:05 bukatu egin dela etzeko taldearentzat. 22. minutuan partidako lehenengo entzegua lortzen zuen Miguel Ruiz de Aldak Iruña rugby taldearentzat, baina buelta eman dio Gabiria Txingudi Baztanek. Partida lehenengo zatia bukatu baino lehen 34. eta 36. minutuan bi entzegu lortu eta gero, eta 34. minutuko entzeguan haien bigarren faseko lehenengo entzeguaren transformazioa sortzea lortu dute. Azkar batean bi taldeen alineazioak berreskuratuko ditugut. Gabiria Txingudi Baztan taldean Rares Radulesku eskerraldeko arroin gisa daukagu bat zenbakiarekin, 2arekin Adrián Muñoz, 3arekin Juan David Maia eskuineko arroin bezala, 4arekin Xavier Gorria, 5arekin Tiago Melerio, 6arekin 3. lerroko eskerregal bezala Unas López eta beste galean eskuine galean Diego Arnedo 7arekin daukagu, 8arekin Eneko Sagarzazu 3. lerroko erdilari bezala, 9arekin Uztartze erdilaria Ekaitz Sánchez da, 10arekin Arritzarri eta Zabaltzailea, 11arekin 3 laurdeneko eskerregala Aitor Emazabel, 12arekin Odei Aizpurua, 13arekin Oier Oliveira, 14arekin 3 laurdeneko eskuinegala kasu honetan Ibai Senardugu, 15arekin Kemen Sagarzazu. Ordezkoetan 16arekin Sabat Mena eta 17arekin Markel Morainos. Entrenatzaileak Inigo Aizpurua eta Keoma Patzeko. Kanpoko taldearen kasuan, Iruña rugby taldearen alineazioa urrengoa da. 1arekin Iker Teruel eskerraldeko arroin bezala, 2arekin Fermin Aspiroz eskuineko arroina Nikolas Izko da 3. zenbakiarekin, 4arekin Emilio Nazarre dugu, 5arekin Miguel Ruiz de Aldak, 22. minutuan entzegua lortu duen jokalaria, 6arekin Josef Aurior 3. lerroko eskerregala, eta 3. lerroko eskuinegala Lukas Garizoain da Iruñako rugby taldean. 8. zenbakiarekin Mateo Velaz daukagu, 9arekin Uztartze erdilaria Jaime Quintana, 10arekin Javier Moncada Zabaltzaile lanetan, Adrián Etzarri 11 zenbakiarekin 3 laurdeneko eskerregala da, eta 12arekin Ignacio Simón Ormazabal taldearen kapitaina lehen erdilaria. Bukatzeko 13arekin Beltrán Egi, 14arekin Santiago Ruiz, 15arekin Diego Calvo eta ordezko gisa Hugo Gracia daukagu. Iruña rugby taldearen entrenatzailea Iker Onza. Bigarren zatia hasi berri da eta Iruña taldeak argi dauka partidari buelta eman nahi diola, eta ikusi dezakegu nola metroak irabazi dituen, entzegu eremura hurbildu den, baina ez duela entzegua lortu eta gaingoan airetiko ostikoaren ondoren baloia berreskuratu duela Gabiria Txingudik, naiz eta Uztartze ireki honen bitartez Iruñak baloiaren defentsan dabilen, eta bai Jaime Quintana garbiketa egokia egin du. Berriz ere Jaime Quintana garbiketa egiteko prest, eskuko joko ona eskarre galeran. Emilio Nazarre saiatu da metroak irabazten, hala ere epaileak falta adierazi du, bigarren zatiko 4. minutu honetan.
eta Gabiria Txingudi Bastanen defentsa esia emaitza defendatzen saiatzen ari da momentu oro, haien denboraldiko lehenengo garaipenaren bila etzeko taldea, eta Iruñak bere garaipena lortu nahi duela, bere lehenengo garaipena bigarren fase honetan. Lehenengo zatian gogoratu ditugu Gabiria Txingudi Bastanen lehenengo jardunaldiko emaitza 85 utzeko porrota jaso zuten Ordinox beraren aurka, eta bigarren jardunaldian deskantzatu zuten oso ondo orain erasoan Iruña taldeak, eta entzegua lortzeko aukera du, eta entzegua lortu izan du Iruña taldeak, eta orain bai 12 eta 10 emaitza jarri du Iruñak markagailuan. Erasoa itzela izan da, eta eskerregaletik uste dut kasu honetan Adrian Etxarri izan dela eskerregaletik barneraldia egin duen jokalaria, eta erabat arin ibili da Gabiria Txingudi Bastanen defentsa esia gainditzeko, eta 12 eta 10 emaitza jartzeko markagailuan 45. minutuan. Eta orain, transformazioa lortzeko aukera dauka kanpoko taldeak. Eta ea kasu honetan asmatzen duten, gogoratu beharra dago, 22. minutuko entzeguan utz egin dutela, eta kasu honetan berriz ere utz egin dute. Beraz, emaitza oraindik ere Amarra amabikoa da emaitza. Martzan berriz ere partida Playaundin, Gabiria Txingudi Bastan 10 markagailuan, eta Iruña 12. Buelta eman dio kanpoko taldeak partidari. Eta hor ikusi dugu nola partidako 3. entzegua lortzeko aukera dauka kanpoko taldeak, eta entzegua Iruña taldearentzat. Askar erantzun du etzeko taldeak Gabiria Txingudi Bastan taldeak lortutako entzeguari. Markagailuan hurbildu egin da kanpoko taldea, baina momentu honetan Ignacio Simón Ormazabal taldearen kapitaina prestatzen ari da transformazioarentzako. Entzegua lortu ondoren, eta 10 eta 19ko emaitza jarri dezake markagailuan. Badirudi ez duela utzik egin Ignacio Simón Ormazabal Iruña taldearen kapitainak, eta 10 eta 19ko emaitza dugu oraintze bertan Playaundin rugby zelaian. Ondo hasi da bigarren zatia Gabiria Txingudi Bastan, entzegua lortu du 45. minutuan, eta 10-12ko emaitza lortu du, baina Iruñak askar erantzun du haren barneraldi
gogorrekin, eta hori dela eta 10 eta 19ko markagailua dugun momentu honetan Playa Handin. Uztartzerako prestatzen ari dira bi taldeetako jokalariak. Gabiria Txingudi bastan ez du amorerik emango eta partidari buelta ematen saiatuko da. Eskuin egalerant, metroak irabazteko aleginetan, bertan Odeia Izpurua, uztartze irekiaren bitartez Ekaitz Sánchez Azkar eskuko jokoarekin, Eneko Sagartzazurentzat. Rares Radulesku, metroak irabazten 22 metroko marratik hurbil orain Gabiria Txingudi bastan taldea. Eta gaur goizean, bigarren fase honetako, bigarren multzoko bi partida jolastu egin dira. Urbinox bera eta Getxo beren arteko partida, kasu honetan Puyon, Donostian, 81 eta 14ko emaitza izan dugu bertan Urbinox beraren aldeko emaitza, eta Iruñako Unibertsitatean Launikak 79-14 irabazi dio Enbases Rugby Club Riojari. Playa Handin jada 51. minutuan gaude, Gabiria Txingudi bastanek baloia berreskuratu du alboko sake baten bitartez, hala ere Iruña ondo izan da defentsa lanetan, uztartze irekian, eta Iruña taldearen defentsa esia erabat gogorra da eta erabat zaila esaten ari da gainditzeko. Baloia kanpoko taldearentzat, Gabiria Txingudi bastan taldearentzat, ostikada baten bitartez metroak irabazi ditu Inigo Aizpuruaren taldea. Eta bueno, etzeko taldeak jada 3 entzegu lortu ditu partidan, 22garren, 34garren barkatu, 36garren eta 58garren minutuan, eta soilik entzegu bat gehiago lortzen badu bonus ofentzibo hori lortzeko aukera izango du, eta garaipen honekin gainera sailkapenean postuak irabaziko ditu Iruñako taldeak. Ondo defentsan Iruñako defentsa esia, baina garbiketa egokia Ekaitz Sánchezen partetik. Tiago Meleiro metroak irabazten 22 metroko marra gainditzear dago hor Gabiria Txingudi taldea. Gabiria Txingudi taldearen urrengo jaurdunaldietan, Getxoren aurka jolastuko dute 5. jaurdunaldian, ondoren Enbases Rugby Club Riojaren aurka Playa Handin, 6. jaurdunaldia Universitario Bilbao Rugby taldearen aurka, momentu honetan lehen sailkatua den taldearen aurka, naiz eta gaurko jaurdunaldian deskantzatu duen, 7. jaurdunaldia eta lehenengo faseko azkenengo jaurdunaldia Launikaren aurka izango da, eta lehenengo ligako lehen bolada bukatuko dute Launikaren aurka barkatu. Iruña rugby taldeari dagokionez, partidu honen ostean, 4. jardunaldian deskantzatu egingo dute, beraz, erabat garrantzitsua da haientzat 2. faseko lehenengo garaipena lortzea gaurkoan, eta momentuz lortzen ari dira, 10 eta 19ko emaitzarekin markagailuan. Deskantzu horren ondoren, 5. jardunaldian Getxoren aurka jolastuko dute Faduran, Getxok gaur Urbinox bera taldearen aurka
porrota jaso duen taldea da. 6. jardunaldian Enbases Rugby Club Riojan aurka jolastuko dute etxetik kanpo, eta partida gogorra eta zaila izango dute lehen boladako azkenengo jardunaldian Universitario Bilbao Rugbyen aurka jolastuko dutelako. Gutxinaka oraingoan bai Gabiria Txingudi Baztanek metroak irabazten ari ditu. Ibai Senar saiatzen ari zen metroak irabazten, baina gutxinaka oraingoan Iruñak defentsa esi egoki bat osatu du Plaiaundin Rugby zelaian, eta adi oraingoan oso arin ibili dela Diego Calvo barnealdia egiten, eta orain uztartze irekia ikusten dugun momentuan, kasu honetan Gabiria Txingudi Baztan taldearentzat badago Ekaitz Sánchez prest. Hogeita 5 minutu partidaren amaierara iristeko, 10-19 emaitzarekin markagailuan, Iruñak azkar erantzun du 45. minutuan Gabiria Txingudik lortutako entzegura, partidako 2. entzegura, kasu honetan Aitor Emazabel lortu du Gabiria Txingudi Baztanen aldeko entzegu hori, baina esan bezala Iruñaren erantzuna azkarra eta ona izan da, eta transformazioan gainera ez dute utzik egin, beraz 10-19 emaitza daukagu markagailuan Plaiaundi Rugby zelaian. Gainera aipatu beharra dago, 2. zati honetan, Gabiria Txingudi Baztanen ordezkoak sartu direla zelaira, kasu honetan Amasiarekin Sabat Mena, eta oraingoan ikusten ari gara bertan Amasiarekin Markel Moraños, eta Iruñaren partetik Amasiarekin Hugo Grazia Plaiaundi Rugby zelaira sartu da. Ondo ari da orain Gabiria gutxinaka metroak irabazten. Partidako epailea Hugo Marton Santos García dugu. Aipatu dugu Iruña Rugby taldearentzat garaipena oso garrantzitsua izango dela, hurrengo jardunaldian deskantzatzen dutelako, eta gainera gogoratu behar dugu lehengo jardunaldian Launikaren aurkako derbia galdu zutela 12-10, eta 2. jardunaldian baita ere galdu zutela, kasu honetan Orbinox beraren aurka 15-19. Hala ere alde txikiko porrotak jasotzen ditu talde nafarrarrak. Horri esker sailkapenean 4. postuan daude, 25 puntu lortu dituzte osotara haien alde, eta 31 soilik haien kontra. Entzeguei dagokionez 3 lortu dituzte eta 5 jaso dituzte kontran, eta gainera azpimarratu behar dugu aipatutako Iruña Rugby taldearen defensa esia. 2 bonus defentsibo lortu dituztelako lehenengo 2 partidetan, eta horri esker sailkapenean 2 puntu dituzte, eta gaurko partida irabazi eskero beste 4 puntu irabazteko aukera izango dute. Gainera, entzegu bat gehiago lortzen badute, bonus ofensiboa lortzeko aukera duka Iruña Rugby taldeak. Gabiria erasoan oraingoan. Uztartze irekia, adi hor Ekaitz Sánchezek garbiketa lanetan. 2. zati honetan ikusten dugu nola Gabiria Txingudi Baztan taldearen eskuko jokoa hobetu den lehengo zatiarekin alderatuta. Egal batetik bestera bideratzeko almena daukate baloia, eta oraingoan entzegutuk hurbil daude, baina falta adierazi du epaileak. Falta adierazi du Hugo Martín Santos García epaileak. Eta oso hurbil zeuden entzegu eremutik, oso hurbil zegoen Gabiria Txingudi Baztan partidako 3. entzegua lortzetik,
baina ondo ibili da defentsa lanetan berriz ere Iruña rugby taldea. 60. minutura heldu gara jada Playa Handi rugby zelaian Irunen 10-19 emaitzarekin markagailuan Iruña rugby klubaren alde. Aipatu berri dugu Iruña rugby klubaren emaitzak lehengo bi jardunaldietan eta Gabiria Txingudi Bastanen Bidasoako rugby taldearen emaitzak ez dira erabat onak lehengo bi jardunaldi horietan, egia esan bigarren jardunaldian deskantzatu egin zutela, baina hala ere lehengo jardunaldian 85 utz galdu zutela Orbinox beraren aurka. Momentu honetan ikusten ari gara jokalariak uztartzerako prestatzen, eta naiz eta Gabiria Txingudi Bastanek aurrera pausu bat eman duen azkenengo minutuetan, 58. minutuan jasotako entzeguaren ondoren, aipatu behar dugu Iruña rugby taldearen defentsa esia erabat ona dela, erabat zaila dela defentsa hori gainditzea, naiz eta momentu honetan Kemen Sagarzazuk alegintzen den 22 metroko marra gainditzen. Talortzen ari da gutxinaka Gabiria Txingudi Bastan taldeak metroak irabaztea, baina ere oraindik entzegu eremutik oso urrun daude. Eta adi orain, Tiago Meleriok egindako barneraldia oso ona izan dela, eta hainbat metro irabazi dituaren taldearentzako, eta berriz ere dago hor Melerio saiakeran. Eta momentu honetan epaileak falta adierazi du. Azkar, jarri du martxan baloia Jaime Quintanak. Airetiko ostikoa metroak irabazteko eta baloia entzegu eremetik urruntzeko aizka airetiko ostiko batekin erantzuten du kasunetan Gabiria Txingudi Bastan, eta berriz ere Iruñaren airetiko ostikoa erdiko marra gaindituz. Arineketan Aitor Emazabel plakaje lanetan Aritzarrieta arekin Adi hor, epaileak jokoa geldituko duelako falta adieraziz, eta oso askar saiatzen zen martzan jartzen baloia Gabiria Txingudi Bastan taldeak, baina epaileak ez du hori onartu eta berriz ere jarri beharko dute martzan. Baina 22 metroko marretatik izango da. Hor dugu Ekaitz Sánchez baloiaren jabetzarekin. Ekaitz Sánchez Juan David Maiarentzat metroak irabazten Maia gutxinaka, baina oso ondo ari da plakaje lanetan berriz ere Iruña. Eskuko joko ona David Sánchezena Aritzarrietarentzat. Eta adi Gabiria Txingudi Bastan taldea gero eta hurbilago dagoelako entzegu eremu horretatik. Eta gogoratu behar dugu 63. minutu honetan emaitza 10-19 dela soilik 9 puntuko desberdintasuna dago bi taldeen artean. Ondo plakajetan Iruña, Gabiria Txingudi Bastan taldea entzegu eremutik oso hurbil dagoelako momentu honetan. Eta adi
badirudielako Gabiria Txingudi Bastan taldeak entzegua lortu duela. Hurbiltzen ari zen entzegu eremura azken minututan Inigo Aizpuruaren taldea eta azkenean lortu du 15-19ko markagailua jartzea eta Xabier Gorria izango du aukera transformazioa lortzeko eta ez soilik 15 puntu jartzeko markagailuan 17 jartzeko Xabier Gorria ez utz egin du Xabier Gorriak transformazioan. Gabiria Txingudi Bastanek 3 transformaziotan utz egin du gaurkoan. Baina hala ere, partidako 3. entzegua lortu dute, 15 puntu dituzte Inigo Aizpurua eta Keoma Patzekoren taldea. Eta bueno, 15 minutu geratzen dira partidaren amaierara heltzeko eta guztiz zabalik dago markagailua 15 eta 19 Playandin eta orain lehenengo minutuetara lehen Gabiria Txingudi Bastanek 45. minutuan lortutako entzegua eta gero Iruñak 3 minutu ondoren beste entzegu bat lortu duelako eta markagailuan 5 puntu gehiago jarri dituelako. Eta Hugo Grazia izango da oraingoan baloia martzan jartzen duena iretiko ostiko baten bitartez. Ondo Gabiria Txingudi orain. Gabiria Txingudik ez duela bere azkenengo hitza esan gaurkoan Playandin. Partidako lehenengo entzegua lortu du 22. minutuan eta hortik aurrera Iruña izan da nagusi partidan 34. 36. minututan lortutako entzeguei esker. Bigarren zatia hasi eta gero 42. minutuan entzegua lortu du Aitor Emazabelek. Baina ez aipatu bezala 3 minutu eta gero 48. minutuan Iruñak 10-19ko markagailua jarri du Playandin eta orain 74. minutuan Gabiria Txingudi Bastanek metroak irabazteko eta entzegu eremura heltzeko esfortzu handiak egin eta gero partidako 3. entzegua lortu du naiz eta transformazioan utz egin duen. Beraz, 15 minutu baino gutxiago partida amaitzeko eta Gabiria Txingudi Bastan 15, Iruña Rugby taldea 19 Playandin. Momentu honetan, Iruñak garaipen honekin bigarren faseko lehenengo garaipena lortuko luke eta gogoratu beharra dago denboraldiko bigarren garaipena izango litzatekela lehenengo fasean 4. postua geratu zirelako Launikaren partidua irabazi ondoren lortutako 4 puntuei esker, baina bigarren fase honetan Iruña Rugby taldeak Launikaren aurka galdu zuen derbia 12 eta 10 lehenengo jardunaldian, beraz erabat garrantzitsua da Iker Olzaren taldearentzako Playandin eskuratu dezaketen garaipen hau. Metroak irabazten Gabiria Txingudi Bastan taldea berdinketaren bila, edo zergaitik ez, partida irabaztear. 22 metroko marran. Alboko sakea izango dugu Inigo Aizpuruaren taldearentzat, bertan ikusten dugu nola Hugo Martín Santos García epaileak jokalariak prestatzen dituen, jausilariak prest baloiaren jabetza eskuratzeko. Ondo
Gabiria Txingudi Bastan taldea. Ondo, barneraldi bikaina. Benetan Gabiria Txingudi Bastanena eta partidako laugarren entzegua lortu dutela esan dezakegu. Gabiria Txingudi Bastanek partidari buelta eman dio momentu honetan. 20-19 emaitza jarri du Playa Undin eta gainera transformazioa lortzeko aukera izango du oraingoan Inigo Aizpuruaren taldea eta ea bai oraingoan asmatzen duten. Gogoratuko dugu lehenengo 3 entzeguetan utz egin dutela transformazioan, baina ea orain jaurtitzailea prest. Transformazioaren bila. Eta oraingoan bai, ez du utzik egin Gabiria Txingudi Bastan taldeak. Eta partidari buelta eman dio, zalantzarik gabe Inigo Aizpuruaren taldea, entzegu eta transformazio hau lortu ostean. 70 minutuan, soilik 10 minutu partida amaitzeko eta Gabiria Txingudi taldeak buelta eman dio partidari. Ea Iruñak garaipena lortu nahi duelako. Aipatu berri dugu oso garrantzitsua izango litzatekeela Iker Olzaren taldearentzat gaurko garaipena Playa Undin, baina momentu honetan Gabiria Txingudi Bastan taldean nagusitzen ari da. Eta garaipen honen bitartez Gabiria Txingudi Bastan taldeak denboraldiko lehen garaipena lortzeko aukera dauka. 82. minutuan ikusten dugun markagailuari esker, 22 markagailuari esker, goratuko dugu lehenengo fasean Gabiria Txingudi Bastan taldea ze multzoan zegoela Gezala Okelan Gipuzkoa sortzen, Gaztedi Rugbi taldea, Gernika Rugbi taldea eta Getxo B Rugbi taldearekin batera, eta azkenengo postuan geratu zirela jaur jardunaldi jolastu ondoren. 4 jardunaldi horietan 9 entzegu lortu zituzten eta 53 puntu haien ahulde. Gaurkoan Gabiria Txingudi Bastan taldeak 4 entzegu lortu ditu Iruña Rugbi taldearen aurka. Eta gainera meritu handiko entzeguak dira. Iruña Rugbi taldeak defentsa lanetan oso ondo aritzen den talde bat delako. Azpimarratu behar dugu 2 bonus defentsibo lortu dituela Iker Olzaren taldea eta horri esker sailkapenean 2 puntu dituzte momentu honetan eta ligako talde bakarra dira bonus defentsiboekin. Eta gaurkoan partida horrela bukatu eskero beste bonus defentsio bat lortuko du Iker Olzaren taldeak, baina ez du garaipenik lortuko, eta gainera orain Gabiria Txingudi Bastan taldeak baloiaren jabetza berreskuratu egin du eta alboko sakea izango dugu Playa Undin soilik 7 minutu geratzen direnean partidaren bukaerara iristeko. Jauzilariak prest, baloian jabetza oso garrantzitsua da azkenengo minutu hauetan. Eta Iruñarentzat izango da baloia, nahiz eta epaileak falta adierazi duen. Partida bukatu baino lehen gogoratuko dugu senior mailari dagokionez, Saiza Txingudi eta Iruña Rugbi taldeak gizonekoen Euskal Ligako 2. mailan daudela. Saiza Txingudi taldea 7. postuan dago kokatuta eta Iruña Rugbi taldeari dagokionez 6. postuan dago kokatuta. Baina momentu honetan Playa Undin Euskal Ligako 18 urte azpiko 2. faseko 2. multzoko 3. jardunaldi
honetan Gabiria Txingudi Bastan 22 eta Iruña Rugby taldea Iker Olzaren taldea 19. Falta dira zuru epailea Iruñaren erasoan, beraz Gabiriak baloia berreskuratuko du, soilik 6 minutu geratzen direnean partida bukatzeko eta bertan ikusi dezakegu nola Iruña taldeko jokalariak urduri dauden, garaipena haien eskuetan zeukatelako 10-19 emaitza geneukagun 64. minutura arte, eta 5 minututan Gabiria Txingudi Bastanek 2 entzegu lortu ditu, 64. eta 69. minutuan, gainera 69. minutuko entzeguan transformazioa lortu dute, eta horri esker partidari buelta eman diote. Alboko sakea Gabiria Txingudi Bastanen alde, jauzilariak prest. Esan dugu, baloianen jabetza erabat garrantzitsua da minutu hauetan, oso ondo, Ekaitz Sánchez eskuko jokoan. Eta gainera oso ondo ari da Gabiria Txingudi Bastan minutu hauetan, defentzan, baloianen jabetza behin eta berriro irabazten ari da Inigo Aizpuruaren taldeak, eta modu horretan metroak irabazten ditu partidan zehar, eta Iruña entzegu eremutik urrun mantentzen du taldeak. Lau minutu partida amaitzeko, alboko sakea izango dugu eskumako hegalean. Bertan Lukas Garizoain daukagu 3. lerroko eskuin hegal bezala, eta bere ere 3 laurdeneko eskuin hegala Santiago Ruiz 14. zenbakiarekin. Hugo Martín Santos García epaileak partida antolatzen ari da momentu honetan. Eta berriz ere baloiaren jabetza Gabiria Txingudi Bastan taldearentzat zen, baina Hugo Martín Santos Garziak falta adierazi du, soilik 3 minutu geratzen direnean partida amaitzeko. Ea Iruña taldeak partida irabazteko entzegua lortzen duen, edo Gabiria Txingudi Bastan taldeak defentza esi bikain baten bitartez denboraldiko lehengo garaipena lortzen baduen. Gabiria Txingudi Bastan taldea oso hurbil dago lehengo denboraldiko lehen garaipena lortzea. Naiz eta Iruñak ez duen bere azkenengo hitza esan, barneraldi oso ona kasu honetan Santiago Ruizena, baina ez duen entzegurik lortu, entzegu eremutik oso hurbil dago Iker Olzaren taldea. Tentzio nabarmena sumatu dezakegu playhaundin momentu honetan, oso guretzi geratzen denean partida amaitzeko, eta aukera ona izan du oraingoan Iruñak entzegua lortzeko. Ikusten dugu nola Santiago Ruizek behin eta berriro saiatzen ari den entzegu eremura hurbiltzea, baina Gabiria Txingudi Bastanen defentza esia bikaina izaten ari da azkenengo minutuetan. Ea ba, entzegu eremutik oso hurbil dagoelako Iruña taldea. Falta adierazi du Hugo Martín Santos Garziak, eta baloia Iruñarentzat izaten jarraituko da.
Alboko sakea, Gabiria Txingudi Bastanentzat. Eta epaileak orain bai partidaren amaiera adierazi du. 22 eta 19ko emaitza markagailuan Inigo Aizpuruaren taldea denboraldiko lehen garaipena lortu du gaur Playandin Iruña Rugby taldearen aurka eta meritu izugarriko garaipena da Inigo Aizpuruaren taldeak lortutakoa. Gogoratuko dugu Iruña Rugby taldeak defentsa oso gogorra, arina eta bikaina duela, soilik 31 puntu jaso dituelako bigarren faseko bi jardunaldi hauetan, baina gaur Gabiria Txingudi Bastan taldea nagusi izan da Playandin. 22. minutuan Gabiria taldeak lehenengo entzegua lortzen zuen, 34. eta 36. minutuan bi entzegu lortu izan ditu Iruña taldeak partidari buelta emateko, 45. minutuan bigarren zatian Gabiria Txingudi Bastan taldeak partidako bigarren entzegua lortu du, naiz eta transformazioan utz egin. Ondoren 48. minutuan Iruñaren erantzun azkarra, baina 74 eta 79. minututan lortutako entzeguei esker Gabiria Txingudi Bastanek denboraldiko lehen garaipena lortu izan du. Gaurkoan Playandin Inigo Aizpuruaren taldea denboraldiko lehenengo 4 puntuak lortzen ditu Playandin. Eta beraz, azkenengo emaitza Gabiria Txingudi Bastan 22, Inigo Aizpuruaren mutilen garaipena, Iruña Rugby taldea 19, Iker Olzaren taldeak beste jardunaldi bat itxaron beharko du bigarren multzoko, bigarren faseko lehenengo garaipena lortzeko. Gu bihar berriz ere elkar entzungo gara ETV On plataformaren bitartez. Eskerrik asko eta ondo izan.